hemen bildu gara pixat iauterien proposamen berriaren inguruan zuei helarazteko, ez? Eta, erabaki genuen ikerketa sakon bat, gure iauteriei berpizkunde bat emateko, eta, genituen Atarrabi eta Mikelatx, eta, jakin izan dugu alde urtetik Mariren semeak izanik, Mari ere bertan parte izan bat duela. Eta horren arira, hori nirunek zatuko izue, zer nolako historia montatu dugun, gure antaletxoak, eta zer dira. Berak esan duen bezala, egindako ikerketa horretan, aztertu genuen zer nolako inauteriak ditugun Euskal Herrian, eta igual munduan ere ez, nondik da edozein da haien jatorria, eta hor ikusi da bitaldeen arteko, kontrajarriak diren bitaldeen arteko talka dela beti inauterien historia. Izan daiteke neguaren bukaera eta udaberriaren hasierarekin, izan daiteke ere aldaketa edo tradizioa, azkenean dira bi talde kontrajartzen direnak, baina biak beharrezkoak direla ere osotasun bat egiteko, edo nolabait oreka bien arteko existentzian ematen dela. Hori da pixka bat ekarri nahi izan dugun Atarrabiara eta gainera gure historiarekin bat egitea nahi genuen, ez? Horregatik zer egin dugu, gure historian probestuz Atarrabi eta Mikelatx pertsonaiak ditugula eta hauekin dartu nahi genituela, esan genuen. Goazen hartzera ere, Atarrabian egon diren bi sektore oso garrantzitsuak direla, lehenengo sektorea eta bigarren sektorea, eta haiei protagonismo ematera, ez? Orduan zer egin dugu, hartu dugu Atarrabi eta Mikelatx eta jarri ditugu bi talde, bat izango da lehen sektorearen irudi nagusia eta bestea bigarren sektorearen irudi nagusia. Eta Mari, beraien ama izateaz aparte eta Malurraren irudiaz izateaz aparte, eta feminitatearen irudiaz izateaz gain, errepresentatzen duele nolabait bi sektore hauen talkaren oreka bezala. Eta baita ere, behinuen ezberdin du oso ondo bi taldeak alde batetik bakoitzak bilbo du bere trajea eta bere soinua ere bai. Talde batek bilbo du zintzarri soinua. Lehenengo sektorearenak, obviously. Eta bigarrena, izango zen, pixkate egurraren talkaren ondo izateetako soinua edo karrakak erabiliko genituzke euren soinuak eta egiteko egokitu izan dugu berez Euskal Herrian dagoen iauterien egiturari. Guk egingo dugu ostiraletik astelehera bitartean. Eta ez hori bakarrik, nahi genuen ere historia honetara atxikimendu bat errotzea. Eta horregatik jo dugu oso garrantzitsua iruditzen zaigun ikastetxetara eta etorkizunean iauterietako grina, jai pagano honen grina bizirik mantenduko duten horien gara. Eta koiela Kalejinan, gainera emango diegu kriston garrantziaz beraiek erabakiko dute noiz hasten diren gure iauteriak eta noiz bukatu. Beraiek mozoratuko dute antxo, nirunek esan bezala, bada ziklo baten hasiera, baina baita ere iauteriak historikoki izan dira autoritate ezaren egunak. Orduan gu autoritatea antxo segarrenan irudikatu. Eta nola izan behar da, Atarrabia edo inguruko edozein pertsonari nahi duena Atarrabiako inauterietan parte hartu. Zer egin behar du? Lehenengo gauza ipuina irakurri, talde bateko kide, ze taldeko kide izango zaren erabaki, bai lehenengo sektorekoa edo bai bigarren sektorekoa. Horren arabera zure mozorroa prestatu, eta gero egiten diren deialdietara agertu eta parte hartu, ez? Kalejira izango dena edo larunbata goizean izango dena irudikatuko dugu guda hau bezala, ez? Egongo dira bi kalejira, alde batetik hasiko da lehen sektorearen kalejira Atarrabiako leku batetik, bigarren sektoreko kalejira beste leku batetik, eta iritsiko da momentu bat zeinetan elkartuko diren eta egin berri dugun dantza baten bitartez irudikatuko da lehia hori, ez? Mari agertu arte. Hainbeste jende parte hartzen duela, hainbeste kolektiboa, hainbeste jende ilusioaz eta nahiez bere ekarpen txikia bada ere edo handia
egiteko inauterietara, ez? Ikusten da bazegoela grina bat edo gogo bat benetan hemengoa sortzeko, ez? Hemengo zerbait propioa, herrikoa, herritik sortua eta iturri historiko batetik sortua ere bai, ez? Uste dugu azkenean guzti horrek pizten duela ilusioa jendearengan. Ez, azkenean bada zerbait herrikoa, azken urteetan bai ikusten genuela zegoela hutsune bat eta ez genituela oso argi ere zeintzu ziren hemengo paperak, ez, edo Atarrabiako inauterien papera zein zen. Eta benetan, aurten uste dugu lortu dugula, ez? Horretara iritsi garela. Orduan hori, animatu zaitezte eta gozen denok Atarrabiako algara dara.